Derrame bat iktus mota bada. Iktusaren inguruan hitz egiten ari garenean, odolari buruz hitz egiten ari gara. Garunera iristen ari den odolari buruz. Odola zain eta arterien bidez iristen da, eta bertan izan daitezken arazoak sortzen dute iktusa. Arazo mota bat izan daiteke zain edo arteria batean oztopo bat aurkitzea odolak. Orduan, zonalde bat, zerebroko zonalde bat, odolari gabe gelditzen da eta beraz hil egiten da. Beste arazo mota bat izaten da hemorragiak, derrameak. Odola kasu hortan bere bidetik atera egiten da eta garunean zehar zabaltzen da. Horren ondorioz, beste zonalde bat ere geldituko da oxigeno eta delikatura gabe odola iristen ez zaiolako eta hil egingo da, baina gainera odola hortik zehar dagoenez, garun barruko presioa igo egiten da eta horrek ere kalte gehiago eragin ditzazke. Beste arrazoi batzuk ere badaude lesioak sortzeko garunean. Adibidez, kolpe handiak, istripuen ondorioz, bai kotxe istripuak edo bizikleta istripuengatik. Eta baita ere tumoreak eragin dezakete lesioak garunean. Gure burmuina gure gorputzeko ordenagailua da eta berak dauka gorputzaren kontrola. Berak ematen ditu agindua, mugimenduak egiteko gorputzak edo jasotzen du baita kanpotikan informazioa, sentsibilitatea eta abar. Baita ere ariketa kognitiboak egiten ditu. Hau da, atentzioa mantentzeko gaitasuna ematen digu, memorian jasotzen ditu informazioak, arrazonamendua, guzti hortaz gure burmuina kargatzen da. Lesio bat daukagunean, zenbait funtzio kaltetuta ikusten dira. Lesioaren kokapenak eta tamainak esango digu ze zailtasun mota eta zein den bere larritasuna pertsona batean. Beste multzo handi bat arazo kognitiboak dira. Arazo kognitiboen barruan ezberdinak daude. Adibidez, atentzioa mantentzeko gaitasuna. Pertsona bat gelditu daiteke, adibidez ikastolan, bere irakasleari atentzioa mantendu ezinik. Ezin duelako beste estimulo guztiak alde batera utzi, atentzioa pertsona hortan fokalizatu eta gainera denbora luze batean mantendu. Beste alde batetik ere, memorian arazoak izan ditzazke. Informazio berria ezin duelako gorde bere garunean edo baita ere aurretikan zuen informazioa ezin duelako berreskuratu. Baita ere arrazonamenduan, adibidez, arazo bat planteatu ezkero ariketa moduan ikastolan, ezin logikaren bidez bere erantzuna lortu. Baita ere arazo baten aurrean gure jokabideak egin behar ditugu planifikatu eta aurrera eraman. Hor ere arazoak izan ditzazke. Beraz, guzti honek bere ikasteko gaitasunan eragin handia izango du eta ezingo luke eguneroko bizitzan eta ikastolako erritmoa berdin eraman. Zer egin dezakegu honen aurrean? Alde batetik, pentsatu behar dugu garuna beste gorputzeko edozein atalak bezala bere burua sendatzeko gaitasun bat baduela neurri batean. Azalean, zauri bat egiten dugunean, gorputzak bakarrik sendatzen du, garunean berdin gertatuko litzateke. Orduan, denbora pasatzen da heinean, garun hori berreskuratzen juten da pixkanaka, baina hori ez da nahikoa izaten. Orduan, behar izaten dugu errehabilitazioa. Badaude profesional batzuk, fisioterapeutak, terapeuta okupazionalak, logopedak eta psikologoak lan hau egiten dutenak. Pertsona bakoitzari tratamentu berezi bat jartzen zaio bere beharren arabera. Garrantzia handia du errehabilitazio honetan bai lan gogor egitea, baina baita ere pertsonaren berezitasunak eta beraien artean garrantzitsuena edadea da. Geroz eta pertsona bat gazteagoa izan,
Orduan eta bere zerebrua gaitasun gehiago du berreskuratzeko eta funtzio guzti horiek berriro egiteko gai izateko. Lesioaren kokapenak eta tamainak ere badauka garrantzia bere errekuperaketan. Geroz eta tamaina handiagokoa izan, orduan eta zailagoa izango da guztiz berreskuratzea gaitasun guztiak. Eta gero pertsona batetik bestera ezberdina da. Pertsona bakoitzaren berezitasunak ere badute garrantzia, aurretikan izan duen desarroioa, eta bere gorputza berak ere markatzen du hor limiteak. Batzuetan, eta geroz eta gaztegoa izan errazagoa da 100% iristea, baino orokorrean beti gelditzen dira zailtasun batzuk hor guztiz errekuperatu gabe, sekuela moduan edo.